Kaixo, oraingoan gure baku ziurtagiri digitalaren pasaitza nola aldatu ikusiko dugu. Behin erregistroa egin dugula, gune baten, osasun zentroan, zuzeneanen bulegoetan, edo eta gazteizko udaletxean. San Martin eta San Antonioko herritarrei laguntzeko bulegoetan. Asteko, gure posta elektronikoan sartu eta registratzerakoan jaso dugun posta elektronikoa bilatuko dugu. sartu eta pasaitz bat egokitu digutela ikusi ahal izango dugu. Gogoratzeko zaila izan daiteke pasaitza. Horregatik aldatuko dugu. Horretarako beherago topatuko dugun lotunean sakatu eta bakuren webgunera bideratuko gaitu. Baku kudeak eta panelaren botoia bilatu eta bertan sakatuko dugu. Agertzen zaigun lehioan erabiltzailea gurenan ni edo pasaportea eta egokitutako pasaitza sartuko dugu. Sartu, sakatu eta mugikorrera bidali berri diguten kodea sartuko dugu. Jarraitu sakatu eta kudeak eta panelera sartuko gara. Gure datu pertsonalak zuzenak direla ziurtatu eta pasaitza aldatu esaten duen botoian sakatuko dugu. Agertzen den leio berri honetan gure bakuarentzat zehaztu nahi dugun pasaitza idatzi eta berriro idatziko dugu, bai tatzeko. Aldaketa egin sakatu eta pasaitza ondo aldatu dugula ikusiko dugu. Horrela nahi izan ezkero, irten sakatuko dugu. Bakuko kudeak eta paneleko saioa isteko. Eskerrik asko eta hurren arte.